Kostadar Saiarre kirol taldea. Kirol egokituko eta inklusio atala. Neska mutilak saskibaloian jolasten ari dira. Batzuk korrika eta besteak gurpil aulkian baloi bila. Jurgieta Endika entrenatzaileak pistan daude aginduak ematen. Giro polita, dinamikoa, aberatsa eta barneratzailea dago. Irudiekin batera abesti poli bat. Une batez du izenburua, ilusio faltsuak taldearena. Kirola denontzat dela uste dugu, horregatik hasi gara proiektu berri honekin. Amets bat dugulako. Une batez txineleta bat naiz egan noa, ugarte baten bila inposaketarik gabe, eskuzabal bizitzera nere kolore guztiak lasai-lasai erakustera. Bilatzen dut alde batetik bestera, miatzen dut lekutan goitik bera, baina ez dut aurkitzen horrelako lekurik. Egala jaso ditut, ez dago aukerarik. Izarrak zeru gainean, iluntzen diren egunean, ibaitzean egongo naiz, korronte berri baten zai, munduari bizkarra emanez, ezerk ez du mereziko zerrez, nere barnean entzuten da, askatasun garrasia. Xurrumorruak entzuten dira, kale ertze guztietan, den ostel baina ustelagoa, sozial maiz zaborretan, zeinek lapurtu ditu, nere amets guztiak, ez ziren gehiegi baina, beharrezkoak. Izarrak zeru gainean, iluntzen diren egunean, ibaitzean egongo naiz, korronte berri baten zai, munduari bizkarra emanez, ezerk ez du mereziko zerrez, nere barnean entzuten